Plastikozko lata automatikoak zigilatzeko makina osoa makina serbo kontrolak ekipamendua seguruago, egonkorrago eta adimentsuagoa egiten du. Zigilatzeko abiadura minutuko 50 lataraino irits daiteke, ekoizpen eraginkortasun handia. Serbo estaltzeko makina botila formako torloju tapa desberdinetarako aplikagarria ongailu, janari, farmazia, eguneroko kimika, pestizida, kosmetika eta beste industria batzuetan. Lataren gorputzerako presioarekiko sentikorra den etiketatzailea, presio arrabola silikonazko material leunez egina dago, produktua marrarik ez duena eta etiketa irmo itxatxita dago. Aproposada hainbat granulatu botila biribileko produktuen makina ontzidatzeko.